Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, semereok, aitortu izango biltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko bizitzatsua eta gure pekatuak markaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezakun otoituz. Jainko jauna, glas, gotzai eta martin doaksua lagun degula, otoitz egiten dizugu, emain duzu pakea gure honetan, eta betikak izia zeruan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Kroniken liburutik, egun haietan judutarrek jaunaren beren arbasonen jainkoaren etxea utzi zuten eta zutoiak eta sasi jainkoak gurtu zituzten. Pekatu horrengatik, jainkoaren haserrea piztu zen Judaren eta Jerusalenen kontra. Profetak bidali zizkien, harengana itzul zirezen. Profetek esan zituzten jaunaren hitzak, baina judutarrek ez entzun. Jangoikoak bere espirituaz jantzi zuen Zakarias, jeioia da apaizaren semea. Herriaren aurrean jarri zen eta esan zion, hau dio jainkoak, zergatik hausten dituzue jaunaren aginduak, zuen ondamendirako. Jauna utzi duzuen ezkero, jaunak ere utzi egiten zaituzte. Judutarrak altxa ziren Zakariasen kontra, eta erregeren aginduz harrikatu egin zuten jauretxeko atarian. Joas erregeak, jeioiadak berari zion maitasuna zahazturik, hil egin zuen Zakarias haren semea. Honek hiltzean hala esan zuen, ikusiko du jaunak eta berak du epaituko. Jaunak esana. Erantzun salmoa, zure eskuetan jauna, uzten dut nire arnasa. Zure eskuetan jauna. Izan zakizkit arkaitz ni gordetzeko, gaztelu sendo ni salbatzeko. Zure eskuetan jauna. Zu baizaitut arkaitz eta gaztelu, zure izenagatik eraman nazazu eta gidatu. Zure eskuetan. Jaun zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien guztiei, nerekin etorri nahi duenak uko egin bezaio bere buruari, har beza egunero bere gurutzea eta jarrai bezait. Izan ere, bere bizia salbatu nahi duenak galdu egingo du, baina bere bizia nigatik galtzen duenak salbatu egingo du. Zertarako du gizonak mundu guztia irabaztea bere bizia galtzen eta hautatzen badu. Norbait nitaz eta nik erakutsiaz lotsatzen bada, gizonaren semea ere lotsatu egingo da hartaz, bere edertasunean eta aitaren eta aingeru santuen aintzatan datorrenean. Jaunak esana. San Blas eguna ari dira ospatzen, tradizio handikoa, eta gainera toki askotan, oso ere ezberdinetan ospatzen da San Blas. Zenbait tokitan ari bat, dedikatzen dute, gero lekuan inguruan jartzen dutena, beste lekuetan dedikazio ematen zaio pertsona bakoitzari, ez da gian, normalean
bi kandelak ez tarriak jarrita, leku askotan hala egiten da, ez ere Europa zentralean eta gurean alimentuak eta berrikatzen ditugu, eskatuz San Blasi, jangoikoari San Blasi bitartez, horiek bidez bere zaindaritzapean egon gaitezela eta bereziki zaindu gaitzala ez tarritako bi guztietatik. Eta edozein kasutan, San Blasek badu halako tradizio kutsu sakona gure lehengo usadioetan eta sartzen dituena eta moduetan ospatuz berritu egiten ditugu. Bera izan duzan Armeniako santu bat. Armenian han dago Turkia eta Rusia eta inguru haietan eta izan duzan mundu osoan kristau bilakatu zen lehenengo herrialdea. Erromatar imperioa oraindik paganoa zelarik eta erromatar enperadorek kristauak eta persegitzen zituztenari Armeniako erregea kristau bilakatu zen eta berarekin batera Armeniarrak kristau egin ziren eta mundu izan duen lehenengo herrialde kristaua da Armenia. Eta gainera, eutsi egin diona fedeari. Hirugarren mendean hizketan ari gara, hirugarren mendeko kontuk, eta 21. mendean gaude momentuz, eta eutsi diote Armeniarrek. Gainera, batez ere Armenia gero egondu da, beste batzuek dute, Turkiaren dute, Rusiaren dute, Iran barrak eta Irak eta guzti horien menpe izugarrizko zailtasunak izan dituzte Armenioek persekuzio handiak ere bai, handia izan duzan Turkoek 20. mendean egindakoa, milioi terdi Armeniok galdu zuten bere bizia. Gutxi gora bera, ehuneko 50 ikaragarrizko genozidio izan duzen ura, eta hala ere ez diote utzi. Bere fedea ez du alde batera utzi, eutsi egin diote jangoikoaren graziaz, horregatik Armenioetan ikaragarria da. Inguru hartako nazio guztietan, Armenia taldetxo bat dagoenean, kristauak izaten dira esate baterako, Iranen dagoen minoria kristaua, horietako kasigarria Armeniarrak dira, edo Iraken ere badago, beste minoria kristaua Armeniarra, edo Turkian bai, eta gero besteak, gaur Armeniak badu bere nazio independentea ere bai. Eta esan genezake, batez ere esan duen, San Blas Armeniarra izan duzelako. Nonbait zerbait medikua, baina gero obispoa izan duzan. Bere bizitza ez den gehiagik izan zen, baina bai martiri hil egin zena. Bere bizia eman zuela fedearengatik, jangoikoaren gaitasunarengatik, lagunurkoaren alde eman zuela bere bizia. Eta aspaldi kultura dela berari eskatzea laguntza, bitartekaritza, zaintzeko gaitz guztietatik, gorputz eta animako gaitzetatik, eta oso bereziki eztarriko binetatik. Eskatzen dugu bada San Blasi, eman dezaigula gorputz eta animako osasuna. Egin ditzaur horren gure eskatzen. Eskatuko dugu bereziki, etxoi dauden guztien alde, jangoikoak osasuna, indarra, eman dezaien, eskadezaiogun jaunari. Eta gure hilakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko bezasantuan bereziki kontutan izango ditugu, Maria Zestau, Miguel Nieve, Enrique Guitarraz, Juan José, Maria Eugenia eta Juan Fermin, Margarita Telletxea, jaunak bere baitan hartu eta handik gurean ezaten eskadezaiogun jaunari. Entzuna eta hona bihotzez egiten dizkizu gure eskariak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
hartzazu bihotzonez eta egizu guretzat sakramentu salbagarri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzat, eskerrak jakoiko jaunari. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nornai eta betiko zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, hangoiko albuzti du beti horri. Kristoni jarraituz, Blas Martiri santuak, zure izena itortzeko isukizio nogolak, argi erakusten ditu zure bidean. Gure aurkasunean zure almena gartzen diozu, eta indartsu egiten indargabean. Zure testigu izan dadin, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, zeruko dudan guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zitugu, zuri jainko guztiz handi horri, etengabe kantatuz. Santu, Santu, Berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoala ogiatu eta eskerrak emanez abiatu zuen eta bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta hartuz bihorkotatik. Hau ere gorputza da zuentzat emango dena. Era berean afalbagoan kalizaturik berriz eta eskerrak emanez bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau ere horren karizatata, itun garri eta betikoaren gola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere horrein garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta pizturera gogoratuz, biziaren ogia eta sabanaren kaitza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sartuntzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun sora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzenerekin eta nizenzon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxarotemena familian gure semeak. Bereziki, Maria Zestau, Miguel Nieve, Enrique Pitaraz, Juan José, Maria Eugenia eta Juan Fermin, Margarita Telletxea, arritzazu zure orpegiaren argitan, erruki, zakizkigu barren, guk guztio betiko bizia iritsi dezagun, kangoikoaren ama Maria Virginia Duatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ditzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jakoiko albuztuen hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intzat guztiak gizarti eta gizarte guztietan. Salbatzaileak, agindu eta erakusiari jarretuz, bildur gabe esan dezagun, gure herria eta zegoetan zera, santua izan bere izan.
Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jaunean zuestala apostoluei pakea duzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinistenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, eman duzu Elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan, jaunen pakea beti zuekin. Eta eskurituan gabe, eman duzu pakea elkarri. Goikoaren urtotza, ez dut entzat ez dut betaratuak. Una hemen jangoiko, urtotza ona puntuko pekatuak entzen duena zorion zuak jaunaren pairatuak.
Eta bukatu horretik, alimentuen bereikazioa egin dugu jagoikoari eskatuz, bere Sanblasen bitartekaritzak zailo dintzala gaitz guztietatik. Jainko jauna, Las, Gotzain eta Marti oatsuan lagun dugula otoitz egiten dizugu. Emain duzu pakea gogoretan, betiko bizia zegoan eta beren gatu eliztar guztiagoetak dituzten janariak eta Sanblasen bitartez zaildu itzazu gorputz eta animako gaitz guztietatik eta bereziki estabiko minetatik. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zailaren eta eseniaren eta espiritu santuaren izenean. Hau zuekin, bereita zaintzatela jainko guztialunak eta semiak eta espiritu santuak zoazte jaunaren batean. Eskerrik asko.